euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas. Happy Bank! Pedro eta Iratxe. Hortxe dakazu gure Happy Roulette. Ema fuerte! Oso ongi! Erki! Kirolak, Happy, onjarbi! Kirol hauek, benetakoak ala asmatutakoak dira. Pedro, zurekin hasiko naiz. Cheese, boxing. Xakea eta boxeoa. Asmatutakoa da edo existitzen da? Asmatutakoa, ez? Ea horrela den, bai ala ez. Baigia da! 2003 urtetik egiten da, 4 minututan xakea, 3 minutu boxeoa eta minutu bateko atsedena. Horrela 11 round KO edo xake mate egin arte. Happy Bank! Zuretzat Iratxe, zu kirolaria zara, kuidau horra bantaia handia dakazu. Bozabal! Futbola, voleibola eta gimnasia nazten ditu. Egia gezurra da asmatutakoa da edo? Niretzat asmatutakoa. Zuretzako asmatutakoa da baita ere. Ba, egia da! 2005 urtean asmatu zuen futbola, voleibola eta gimnasia nazten ditu. 2 trampolin erabiltzen dira, jauzi eta piruetak egiteko. Izugarria da, ze kirolak, hori gustatuko zaizu. Eta niri ere bai. Very, very happy! Pedro, zuretzako, bigarrena, kabadi. Ez pagadi, pagadi ez. Kabadi. Pila-pila, baino arnaz egin gabe. Benetazkoa da, norbaitek praktikatzen du? Ez dut uste. Ez duzu uste. Arnaza gabe, pila gabe, arnaza gabe. Bai. Ez, gezurra. Pentsatzen dut baiet, gezurra dela. Ba, egia da. 7 pertsoneko bi talde, beste taldeko harrapatu behar da, arnaz egin gabe eta etengabe kabadi hitza kantatuz. Kabadi, kabadi! Iratxe, zurea. Underwater rugby. Horrek esan nahi du urrazpiko rugbia. Egia da? Hau errexago iruditzen zait. Onduz esaten zu, baiez. Bai. Bai, praktikatzen dela. Egia da ba, Alemaniako buzuek 1960ko hamarkadan asmatutako kirola da. Igerileku urrazpian jokatzen da eta pilota beste talderen saskian sartu behar da. Osongi, bat asmatu du Erki Iratxe. Happy, happy. Lehenengo puntua Iratxek eraman du, baina Pedro, zu lasai. Bai. Ondik hemen asko geratzen da, sari potolera mateko. Bigarrengo froga, oraintxe. Happy. Bueno, ba, bigarrengo frogara iritsi gara, eta beti bezala hementxe da gau, tableta. Eta tabletan zer egotina bideo zoragarri batzuk, Pedro, oso onak. Hartu zuk lehenengoa, hartu lasai, eta begiratu ongi, behitu zarina nengoa. Nonde, Monteote da San Mames, eskuinien ezkerren aurrean atzi, non dago San Mames? Ez dakizu? Zer gertatuko da hor? A. Zaleak Mikeli, Garrasika eta Iraintzen hasiko dira. B. Elizegik txartel gorria aterako dio argazkilariari. Roja. Eta C. Pilota puzgarri erraldoi batekin buruan joko dute Mikel. Niri gustatuko litzaidake 3. Esatea. Oso ongi. Pedrori gustatuko litzaioke pilota puzgarri batekin niri buruan ematea. Bai. Txartel gorria, beda, Elizegi txartel gorria aterako dio argazkilariari. Happy! Iratxeri tokatzen zaio, 2002ko bideo bat, sorginen laratzekoa. Zu Naparra, Legasarra, ala? Legasarra, bai. Zu, eta egi, alda Mikele kontatu diguna? Torrizietan horre burute pelikula bat Amerikano ikusi nuen, eta japones batek tapatzen ziola begiek eta entrenatzen. Eta torrizietan burute Mike zertuko ziatola aizkorakin mozte. Nola moztuko du egurra aizkolariak? A. Begiak tapatuta. B. Egurrari ukabilkadak eman da. Eta C. Buruz bera zintzilikatuta. A. Begiak tapatuta. A ber, ba. Ara, Jesus Maria, eta bira. C. Buruz bera zintzilikatuta. Horrela manimatzaio, Jesus Maria, Iratxe, ez duzu asmatu. Baina, lehenengo froga horretan zuk irabazi duzu, Iratxe. Zuk nahi zu finalera bakarrik iritsi, eta agian zuk eraman zaria. Edo nahi zu Pedrokin hor, pixka leian egon. Bai, dudai gabe, Pedrokin. Bai. Finala, Iratxe eta Pedro, tita batean. Carambita, carambiuri, caramba, carambita, carambiura, caramba, carambita, carambiuri. Caramba, carambita, carambiuri, caramba, carambita, carambiuri, ze ongi pasatzen egun gaur kontan. Lau kanta, bale? Baldin badakizue, eman.
Iratxe, Pedro, venga, oso onak dira kanta hauek. Lehenengoa. Badakit Pedrok eman diola, baina kanta hau asko gustatzen zait. Pedro, ze kanta da. Abesti hasta aquí, peño, los billis, pues, Los Billis. Alzanga. Los Billis. ¡Ana, se da los Billis! Bigarrena, ba. Izena? Ze kanta da Iratxe. Modern Talking. Mother Talking Brother Lubi Lubi Lubi. Brother Lubi Lubi Lubi. Ze hona zen, bat eta bat. Ui, nola dagoen asuntoa. Iratxe, ze kanta da. Sorotan bele da, zizinateko rock and rolla. Artista ez urrengoa. Zizinateko rock and rolla. Sorotan bele. Osonaz. Otxazkena, Erne? Eman? Bai aldakizu eze kanta den, bai, ala bai. Queen. Adaxe da, Queen! Gure Aritz Ganboaren gazta, Iratxek irabazi du, Iratxe. Zorionak, badakit oso emozionatu da zaudela, norbaiteri eskaini nahi duzu zure saria. Pedrori erdila. Oso ongi, ba, Pedro, beira ze txoio, ba, beira ze ongi, oso ongi ditu zait. Iratxe txapelduna izan dura, Pedrore hotx izan du laguna, eta esan du, erdi eramango dula. Eta guk beti bezala, kantari bukatuko dugu.